Arratsaldeon jaun Andreok, gaurkoan Sarrienako futbolzelaitik ari gatzaizkizue zuzenean, Leioaren eta Bilbao Atletiken arteko partida izango dugu ikusgai. Bi bolada guztiz kontrajarri ditugu gaur nor baino nor gehiago. Bilbao Atletikek 3 garaipen jaso ditu azken 3 partietan eta konfiantzaz gainezka dator. Leioa beraldetik puntu gozez dago, oraindik ez baitu punturik lortu ligan. Hala ere, partidarekin hasi aurretik ezagutu ditzagun bi taldeen hamaikakoak. Leioaren aldetik honako talde hau zelairatuko du Iker Bilbaok. Atean Aritz de Miguel, lauko lerroan Morcillo, Berasaluze, Mikel Juaristi eta Agirre Zabala. Euskarri-lanetan Gorka Garai eta Aritz Albizua, eskuinagaletik Jaime Dios, eskergaletik Goti eta aurreri lanetan Lander Jurrebaso eta Mikel Pradera. Timakoak aulkian Xabi Etxeberria, Rally Cabral, Sam Mink Park, Xabi Mayordomo, David Morante, Adrián Vic, Roger Marse, Arturo Segado eta Carlos Santibáñez izango ditu. Joseba Etxeberriak aldiz honako hamaikako hau zelairatuko du. Atean Ander 3, lauko lerroan Imanol Jaso Luengo eta Álvaro Núñez. Euskarri-lanetan Prados eta Diarra, aurretik Juan Artola izango dugu. Eskuinagaletik Nico Williams, eskergaletik Nico Serrano eta aurreri lanetan Andoni Tascon. Elgoibarkoak aulkian Arbera, Agirre Zabala, Bake, Bernaola, Cabo, Cortázar, Paredes, San Bartolomé eta Juen Urain izango ditu. Bilbao Atletik esan dugun bezalase konfiantzaz. Gainezka dator lidertzan dira zurigorriak 10 punturekin eta 3 garaipen jarraian daramatzate. Azken partidan 2 eta 1 irabazi zioten Alabes beri Lezaman, aurretik Amorebietare garaitu zuten. Hortxe dituzue gaurkoan grises arituko diren lehoikumeak, esan bezala konfiantzaz. Gainezka dator Joseba Etxeberriak aurkitu du bere hamaikakoa eta aldaketa oso gutxi egiten ditu Elgoibarkoak partidatik partidara. Hortxe dugu partidako beste protagonistetako bat. Gaurkoan Pablo Monterrubio Torresek gidatuko du partida, sorterik onena epaile jaunarentzat. Hortze dituzue kapitain biak alabiak, Lander Jurrebaso eta Oier Luengo. Jurrebaso dagoeneko veteranoa da, denboraldi batzuk badaramatza Leioan, Atletiken arrobian hasitako aurrelaria da. Gaurkoan ea nola moldatzen den, oso talde gaztea izango baitu aurrean. Bilbao Atletikek ez daki markagailua alde jokatzen, bere helburua golak egitea da, beti doaz erasora eta horren ondorioz kosta egiten zaio partidak istea. Sufritu egiten dute Joseba Etxeberriaren mutilek azkenean partidak aurrera ateratzeko. Golaukera ugari sortzen dituzte, hala ere gola egitea falta zaie Joseba Etxeberriaren mutilei. Dagoeneko dena prest daukagu Sarrienatik, epaia txistua noiz joko zain gaude, 22 protagonistak dagoeneko prest dira. Lehen baloi jabetza Bilbao Atletiken aldekoa izango da, Andoni Taskonek jarriko du baloia jokoan, ea Monterrubio jaunak txistua noiz jotzen duen. Hortze duzue Marrasaina ere bere tokira heltzen, ematen du dena prest daukagula segundo gutxi partida hasteko. Esan dugun bezalase boladak guztiz kontrajarriak dira, Bilbao Atletik konfiantzaz gainezka dator, Leioa aldiz oraindik puntu gozez. Ez dute punturik lortu Iker Bilbaoren mutilek, momentura arte ez dute golik egitea lortu eta 3 gol jaso dituzte. Bien bitartean partida hasi da, lehen aukera, lehen abagunea Bilbao Atletikek izango du. Eskerretik baloi luzea Nico Serranorentzat, oso ongi defentsa lanetan Agirre Zabala. Esaten genuen bezalase Leioak puntuak behar ditu, oso gaizki daude taulan, 10. postuan daude punturik gabe eta puntuak batzeko premia galanta dute Dimako entrenatzaileak gidatzen dituen mutilak.
Hala ere itxuroso jokatzen ari dira, oso irudiona ematen ari dira, hala ere sortea ez zaie bat ere alde izaten ari. Aurrekoan Porturen aurka luzapenean galdu zuten, Sanseren aurkare alas egin zuten, eta Real Unionen aurkare sorteak ez zien aurpegia eman. Beraz, euren helburua da itxura ona mantentzea, eta aldela ateari begira sortea pixkat alde izatea. Aukerak izaten ari dira, lanaukera eta golaukera asko jorratzen ari dira, alare ez dute asmatzen Arerioaren ate aurrean. Arazo berbera daukate talde biek alabiek, golaukerak sortzen dituzte, alare arazoak dauzkate golaukera horiek golean baliatzeko orduan. Gaurkoan oso partida fisikoa espero dugu. Bilbao Athleticki kosta egiten zaio Lezamatik kanpora egiten duenean, bertan aurkariak itxi egiten zaizkio, partidak fisikoagoak egiten dira, eta hori ez da Bilbao Athleticki gustatzen zaion jokamoldea. Eurek nahiago dute zelaia ireki, baloia asko mugitu, eta kanpoko partietan, etxetik kanpoko partietan baloi luzeak izaten dira nagusi, eta gogor aritu behar izaten dira. Bien bitartean, jokos kanpoko posizioa adierazi dio Marrasainak. Lander Jurrebasori, Ander Iruk jarriko du baloia jokoan. Atezainak taldekideak bildu ditu, ez dute atzetik jokatu nahi, luze jokatuko du Atezainak. Eskerrez, baloia Leioako zerura, Artola baloiaren bila, Albizuk hartu dio gain, kontrasoan irten nahi zuen Bilbaoren taldeak oso adi oraingoan Antxon jaso, arriskua urruntzeko asmoan. Ahoizkoa oso sendo ari da denboraldi guztian zehar, bere tokia aurkitu du, 11koan konfiantzaz gainezka dago, eta Joseba Etxeberriak konfiantza hori bueltatzen dio. Bularrez baloia jeitxinaian, eskerregaletik Goti, baloia eskuine galera Agirrezabalarentzat, atzetik landuko du oraingo honetan jokaldia Leioak, sorte pizkatekin baina Albizuk eraman du baloi hori, atzetik etorrita Diarrak berreskuratu nahi zuen, eskerretik erasoan Pradera, erdiraketa saiakera Morcillok, jaurtik eta langara joan da. Lehen aukera izan du Leioak 3. minutuan, sorte pizka batekin, baina Mikel Praderaren jaurtik eta hori azkenean Ander Iruk defendatzen duen atearen langara joan da. Bere jaurtiketak defentsa baten oinean eman egin du, baloia loratu eginda, sorte alde izan dute orain Joseba Etxeberriarenek. Eskergaletik kornerra izango du alde Leioak, eskerbesoa gora Gotik, erdiraketa oso itxia zuzenean Ander Iruren eskuetara. Harin atera nahi zuen Atezainak ez ditu bere taldekideak ongi ikusi, azkenean atzean jokatu du Muñezekin, baloi luzea Sondik Astarrak, aldaratze luzea Artolarentzat, atzetik etorrita Albizu berreskuratu du baloia. Morcillo eskerregalean, baloia barrutik, baloi hori berreskuratu egingo du Beñat Pradosek, Urtuaren ikimenera eskerrera aldatu du Pradosek. García de Albeniz tikitakan Serranoekin, area barruan García de Albeniz penaltia eskatzen zuen. Atzelariak ez du alakorik adierazi Monterrubio jaunak, baloia betza orain Leioaren aldekoa izango da, luze jokatu du Agirrezabalak, buruz oso errez orain. Luengo jokoaren ekimen aldatu nahi zuen Pradosek, baloia gainetik kendu du Álvaro Núñezek, sentzua jarriz oso ongi orain Morcillo. Luze jokatu du Aritz de Miguelek, buruz baloi hori irabazi nahi zuen Pradosek, atzetik etorrita jaso kurrundu du arriskua, alare Leioak jarraituko du erasoan. Sakonean Agirrezabalak, erdirak eta Jaime Diosek beste korner bat izango du etxeko taldeak alde. Oso ongi sartu dira partidan Iker Bilbaoren mutilak, ondo ari dira erasoan. Momentuz Bilbao Athleticki kosta egin zaio partidan sartzea. Hortzen zue, azken kornerra behartu duen gizona Jaime Dios, aurten lehen denboraldea duka Leioan, oso
eskuinegaleko jokalari bizkorra abila, ea gaurkoan nola moldatzen den. Jaurtitzaile lanetan beste ere Goti. Bigarren zutoinera erdirak eta errematean ez zuen. Leioak arriskua urrundu du ala moduz. Bilbao Atletikek, ala ere Monterrubio jaunak falta adierazi du Joseba Etxeberriak gidatzen duen taldearen alde. Iztira ongi moldatu oraingoan zurigorriak defentsa lanetan ala moduz urrundu dute, arriskoa hortxe duzue. Errepikapena, errematearen bila zijoan bera saluze, Oier Rubengori eginiko falta adierazi du epaile jaunak. Luze jokatuko du Anderriruk beste behin ere. Baloia Artolaren bila, gain hartu dio Albizuk, kontrolean ez du asmatu Gotik, alare baloia berreskuratu egin du Leioak, zelai erdian zentzua jarri nahian. Garai, ez da ongi konpondu. Agirre Zabalarekin, alare sortea aldeko izan du. Etxeko taldeak alboko sake alde izango baitute. Hortxe duzuen eskuin egaleko atzelaria, luze jokatu du Agirre Zabalak, bularrez jetxi nahi zuen baloi hori Jurre Basok, luze jokatu du Niko Serrano, Andonitaskon ez da helduko alegin. Horretara ateko sake izango du Leioak. Presarekin Aritz de Miguel, eskerrean Berasaluzerekin jokatu du Morcillok. Luze, eskerretik aritzen ari da Morcillo aurtengo denboraldian, hala ere eskuina da, horrek batzutan arazoak sortzen dizkio eskerregaleko jokalariari, bere oinik onena bilatzeko barrurantz egin beharra baitu, eta horrek kalte egiten dio askotan defentsa lanetan. Hala ere nahiko ongi moldatzen da Morcillo, eta Iker Bilbaok konfiantza osoa du berarengan. Pradera presioan, Bilbao Atletikek ez dio musinek egiten, baloia ikutua ateratzeari Antxon Jasok gidatuko du eraso hau. Lerroak puskatzen Naparra, García Albizekin jokatu du, honek barrutik jokatu nahi zuen, alboko sake izango du alde Lestamako taldeak. García Albizeek Pradosekin jokatu du, tikitak hanbiak alabiak, jokoaren ekimena bestaldera aldatuko dute orain Joseba Etxeberriaren mutilek. Álvaro Núñez, eskuinan Williams dauka, lehen ukituan atzean utzi nahi zuen Morcillo ez du asmatu Nico Williamsek, alboko sake izango du Leioak. Hortxe duzue iruditan Nico Williams, sekulako denboraldi hasiera egin du eskuinegaleko jokalariak, oso ongi sartu da bigarren B mailan, abiadura erakustaldiak ematen ari da, jardunaldi golak ere egin ditu, asistentziak manatu ditu, oso ongi Nico Williams. Erasoan saiatzen orain Leioako taldea, errematean ez du asmatu Jaime Diosek, bere boleaka da hori lekutara joan da. Eskuin negaletik erdiraketa egin du Leioak, bakarrik zegoen Jaime Dios bigarren zutoin horretan, errematea iaztan ezen bat ere erresa. Alare boleaka da egitea lortu du, bere saiakera lekutara joan da. Luze jokatu du Anderriruk beste behin ere. Baloiaren bila Andonitaskon, gain hartu dio Mikel Juaristik, aldaratze luzeak Gotik bildu du. Luze Agirre Zabalak. Baloia Praderaren bila, Pradera eta Jaso nor baino nor. Falta adierazi diote Antxon Jasori, Marrasainak banderatxoa igo du, eta hortxe duzue falta hori behartu duen gizona, Mikel Pradera. Oso denboraldi hasiera ona egin du aurrelariak, alare momentura arte ez du golik egitea lortu, eta hori da aurrelariei eskatzen zaiena. Morcillok jarriko du falta hori jokoan, esian gizon bakarra jarriko du Anderriruk, ea nola moldatzen diren oraingoan Joseba Etxeberriaren mutilak. Baloiaren bila Ausart, Anderriru, inolako arazorik gabe atezainaren eskuetara joan da erdiraketa hori. Eskuinetik Núñezek hasiko du jokaldia, Diarrarekin jokatu du. Luze
Golikostakoak eskerrera baloia Niko Serranorentzat. Aurrean, zeukan Morcillo, ongi moldatu da orain eskuinagaletik. Atzelaria falta adierazi dio. Hala ere, Monterrubio jaunak Niko Serranori. Hortxe duzue, eskerregaleko jokalari gazte-gaztea. 17 urte dauzka Niko Serranok falta egin dio jokaldi horretan Morcillori. Aritz De Miguelek jarriko du baloia jokoan, Atletikek utxita joan zen iaz Leioara, urtarrian egin zuen Sarrienarako bidea, Covid tarteko ezin izan zuen denbora askorik pasa Leioan, aurten berriz ere bertan dago, eta Iturriozen lesioa tarteko gaurkoan jokatzeko aukera izango du Aritz De Miguel gazteak. Eskerretik Berazaluzek landuko du jokaldia, luze jokatu atzelariak, baloiaren bilar Lurrebaso buruz ukitu du baloi hori, oso adizegoen García Dalbeniz, baloia gainetik kendu du García Dalbenizek, ongi kontrolean Juan Artola, falta egin dio Berazaluzek berak Juan Artolari. Bilbao Atletikeko golegile nagusia dugu. Juan Artola 3 gol egin ditu aurrelariak, azken 3 jardunaldietan atea ikusi du Juan Artolak. Iaz eskuinagaletik ikusten genuen batzutan ere aurrari lanetan jartzen zuen Joseba Etxeberriak, aurten aurrelariaren atzetik jokatzen ari da, eta egia esan oso denboraldi hasiera ona egin du Juan Artolak. Oso jokalari borrokalaria da, oso langilea, eta ate aurrean bat ere urduri jartzen ez den horietakoa. Gola dauka buruan eta errastasun ikaragarria du baloia sare barrura bidaltzeko. Lehen esan dugu Bilbao Atletikek gola behar duela, gola falta duela, ongi aritzen dira partietan, gola aukera asko eta asko sortzen dituzte, hala ere horiek baliatzeko arazoak izaten dituzte. Horretan, Artola izaten ari da onena, momentu arte Pradosek baloia eskeraldera aria barruan, Niko Serrano pasea atzera García Dalbenizentzat, Marrasainak banderatxoa altzata zeukan, gizon hori Niko Serrano jokoz kanpoko posizioan baitzegoen. Ongi gidatu du baloia Beñat Pradosek, eskeraldera aldatu du jokoaren ekimena, kontrola ona izan da Niko Serranoren aldetik, alare aurreratua zegoen eskerregaleko jokalaria. Aritz De Miguelek jarri du baloia jokoan, berriz ere baloia jokoan jarri beharko du epaiak txistua jotzeko zain. Atezaina azkenean taldekideak bildu ditu, hala ere atzetik jokatua aterako du baloia Leioak, Berazaluzek barrutik jokatu du Jaime Diosekin, ongi bueltardian Jaime Dios. Baloia sakonean Praderarentzat, ongi babestu du baloi hori Oier Luengok, hala ere Monterrubio jaunak falta adierazi dio Mikel Praderari. Ongi irten dira Bilbao Atletikek eginiko presiotik Iker Bilbaok gidatzen dituen mutilak, barrutik ongi jokatu dute, hala ere Oier Luengok bikain baliatu du bere gorputza baloi hori defendatzeko orduan. Ez du bere erritmo aurkitzen Joseba Etxeberriaren taldeak, intentsitate izugarriaz jokatzen ari da Leioa momentura arte, barrutik jokatzea gustoko izaten dute zurigorriek gaurkoan ez dira partian sartzen ari. Beñat Prados eta Diarra batez ere Prados izaten da jokoa antolatzen duen gizona, gaurkoan momentura arte baloi gidapen bat tarteko, baina ez dugu bat ere ikusi Beñat Prados partidan, eta horiek ez dira bat ere albiste honak Joseba Etxeberriak gidatzen duen taldearentzat. Beñat Prados euskarri lanetan aritzen den erdilaria da, hala ere oso gutxi begiratzen du atzerantz baloia duenean. Normalean paseak aurrera egiteko ikaragarrizko segurtasuna dauka, ikaragarrizko errestasuna baita ere. Hori
oso aipatzeko moduko kualidadea da. Gaurkoan momentuz ez da partidan bat ere sartu. Pradosek berak berreskuratu du baloia. Akats egin orain. Pasean Morcillok pasea aurrerantz. Alboko sak izango du Joseba Etxeberriak gidatzen duen taldea. Hortxe duzue Elgoibarkoa. Núñezek jarri du baloia jokoan. Pradosek baloia gora. Baloi hori borrokatu nahi zuen Andoni Taskonek. Juaristik luze jokatzea erabaki du. Boleaka da orain García Dalbenizek baloia babestu du Agirrezabalak. Aritz de Miguelek Berasa luzerekin jokatu du. Luze atzelariak. Baloiaren bila Pradera. Ez da heldu Oier Luengo ez du ongi neurtu. Erasoan ari da orain Leioa. Luze Antxon Jasok kontrola egiteko bidean. Niko Serrano kontrola honi egin alare Agirrezabala bizkorrago izan da. Gotiren pase saiakera oso ongi orain García Dalbeniz. Gotik mostuduko traso saiakera hori. Eskerregaletik alboko sake izango du Bilbao Atletikek. Kontrol saiakera Andoni Taskonek. Falta adirazi du epaile jaunak. Juaristik. Hortxe duzue Juaristik Andoni Taskoni eginiko falta. Ez dago denparik galtzeke eskuinetik erasoan ari baita orain Bilbao Atletik. Kontrolean ez du asmatu Nico Williamsek. Beste alboko sake bat izango du Lezamako taldeak. Álvaro Núñezek jarriko du baloia jokoan. Sondik Astarrak Artolarekin jokatu du baloia bestu nahian Artola. Núñezekin jokatu nahi zuen. Pase austera izan da, baloia berreskuratu du Leioak. Lehen esan dugu Iker Bilbaoren taldeak oso irudiona eman duela momentu arte jokatu dituen 3 partidetan. Hala ere, sortea ez dute alde izan gaurkoan momentu arte ere oso ongi jokatzen ari dira, gauzak oso argi dauzkate. Eta momentuz partidan oso ongi sartu dira Leioako jokalariak. Praderarentzat pasea sakonean, eskerretik erasoan Leioa. Area barruan sartu da Mikel Pradera, horrean Oier Luengo dauka, atzera pasea Garairentzat. Jaurtik eta Garai. Eta gutxigatik, baina esker zutoinetik kanpora joan da Gorka Garairen ahalegin hori. Hortxe duzue Mungiakoa. Hortxe errepikapena Pradera erasoan, area barruan sartu da aurlaria. Are hartzean Gorka Garai ikusi du bakarrik kontrola egin du Mungiakoak. Jaurtik eta punpa laster. Eta bere ahalegina esker zutoinetik oso gertu joan da. Abisua eman dute Leioako jokalariek. Gola egiteko aukera nabarmena izan du Gorka Garaik. Bien bitartean erasoan Nico Williams erdirak eta bigarren zutoinean beste Nikoren bila, Serranoren bila. Baloiari pasatzen utzi dio Niko Serranok. Barrutik García Dalbenizekin jokatu nahi zuen, oso ongi zegoen hor. Goti defentsa lanetan kontrasoan irteteko asmoarekin orain Leioa. Eskerretik Jaime Dios erasoan, ongi balantzean Bilbao Atletikeko jokalariak. Erasoa geratu egin du Gorka Garai, eskuinetik erasoan Goti erdirak eta aria barruan Lander Jurrebaso. Jaurtik eta horrek Ahoizkoaren gorputzean jodu, Jasoren gorputzean. Alare Leioak erasoan jarraituko du. Agirrezabalaren erdirak eta saiakerak Niko Serranoren gorputzean jodu. Alboko sake izango du Leioak alde. Ez duetenik partidak momentur arte konturatu orduko are hartzean talde biak alabiak ezin lorik hartu gaurkoan sarrienan. Gorka Garai eskuinean Agirrezabalarekin jokatu du, erdirak eta Agirrezabalak buruz ukitu du. Praderak baloi hori ez dute ongi elkarrulertu Mikel Praderak eta Lander Jurrebasok. Hala ere, momentuz Bilbao Atletikeko defentsak arazo ikaragarriekin aurlari biak alabiak geratzeko momentuan.
goiko baloietan nagusi izaten ari dira. Bai Jurrebaso, baita Pradera ere momentu arte Luengo eta Antxon Jaso arazoekin izaten ari dira. Falta orain zelai erdian Andoni Taskoni eta 20. minutuan Juaristik ikusi du partidako lehen txarteloria. Hortxe duzue, ukondoarekin buruan eman dio Andoni Taskoni, falta oso argia izan da. Hortxe duzue, Andoni Taskon minartuta, epaileak Monterrubio jaunak oso argi ikusi du txarteloria behartzuela Leioako atzelariak. Kontuz txartel hori horrekin atzelari lanetan aritzen baita Mikel Juaristi, eta oraindik ere minutu asko geratzen baitira partida bukatzeko. Tentuz ibili beharko da atzelaria. Bilbao Athletic oso talde erasokorra baita, oso talde arriskutsua da Joseba Etxeberriak gidatzen duen Arrobiko talde hau. Nuñezek barrutik jokatu du Praderarekin, lerroak apurtzeko nahian Prados markatu, ari hartzean Beñat Prados jaurtik eta saiakera kontrasoan irteteko aleginan orain. Leioa baloia oso ongi babestu du, Lander Jurrebaso botirekin jokatu du, dagoeneko jokaldia mantxotu du etxeko taldeak. Gotik altzera pasea Agirrezabalarentzat. Mikel Juaristik hasiko du orain jokaldia, De Miguelekin jokatu du. Atzelariak landu beharko du orain erasoko jokaldi hau. Jurrebasorekin jokatu du Juaristik. Oier Luengok eginiko falta adierazi du epaile jaunak. Ona izan da Mikel Juaristiren pasea barrutik, oso ongi babestu du baloi hori Lander Jurrebasok. Falta zelai erdian etxeko taldearen alde. Hortxe duzue, errepikapena atzetik etorrita. Oier Luengok eginiko falta adierazi du epaile jaunak. Baloia Ander Iruk defendatzen duen area barrura sartzeko baliatuko du Iker Bilbaoren taldeak. Lerroa area hartzetik pare bat metrora esarri dute atzelari zurigorriek, gaurkoan grises doazen mutilek. Gotik jarriko du baloia jokoan, baloia area barrura ongi neurtu du Oier Luengok, baloia babestu egin du. Osa ausart beste behin ere Ander Iru. Eskerretik erasoan orain García Dalbeniz. Gutxi ikusi dugu momentu arte García Dalbeniz erasoan, oso egaleko jokalari erasokorra da. Alare momentuz ez du egala igotzeko aukerarik izan. Luengo kurrundu arriskoa kontrola orain Gotik, Agirrezabala baloiarekin, Goti beste behin ere, atzera pasea Agirrezabalarentzat, biak alabiak tikitakan, arrisko hartu zuen Goti, Albizuk pasea atzera, sentzua jarriz, Berasaluze, Morcillo, Jaime Diosekin jokatu du, bueltardia nahi zuen, oraingoan, ez du bueltardi hori erosi Álvaro Núñezek, erasoan da Bilbao Athletic, ez du asmatu, Diarrak orain, pasean baloia berreskuratu egin du Mikel Praderak, Jaime Diosekin jokatu du. Baloia esten orain eskerregaleko jokalaria, Diarra presioan atzera pasea Berasaluzerentzat, barrutik ongi Jurrebasorekin jokatu du. Berasaluzek, Jurrebaso beste ere baloiarekin Gorka Garai. Ongi utzi du atzean Niko Serrano, ala ere epaiak ez du faltarik adierazi, luzean zaio kontrola Artolari, baloia berreskuratu du etxeko taldeak. Zentzua jarriz orain, Albizu kontrola, ongi Agirrezabalak Gotirekin jokatu du. Erasoan biak, alabiak, erdirak eta Gotik, area barruan zegoen Lander Jurrebaso, ala ere ematen du Marrasainak banderatxoa igoa zeukala, jokos kanpoko posizioa adierazi du Monterrubio jaunak. Hortxe duzue, errepikapena, eskerrez erdiraketa egin du Gotik, Jurrebaso ez da heldu, baloia sare barrura joan da, hala ere balio gabetu egin du epaile honak gol hori, gizon hori jokos kanpoko posizioan baitzegoen.
Sustua beste behin ere Bilbao Atletiken mutilen gorputzean oso ongi ari da Leioa. Eskuinetik orain erasoan Albar Núñez, barrutik Diarrarekin jokatu bakarrik Diarra, eskuine galean Nico Williamsekin jokatu, erasoan Nico Williams. Ea zer egiten duen Núñezekin jokatu berdirak eta Sondik Astarrak zuzenean Aritz de Miguelen eskuetara. Alvaro Núñezen lehen erasoko saiakera ondoko marrara arte heldu da Sondik Astarra, hala ere bere erdiraketa ez da zehatza izan. Orain Núñez buruz pasea atzera egiten Ander Rirurentzat. Baloiarekin Joseba Etxeberriaren taldea. Kontrolen asmatu Andoni Taskonek. Gainera falta egin du aurrelariak. Leioak izango du baloia betza. Hortxe duzue egiten Andoni Taskon hortxe duzue. Eskerrez kontroa Lusegi joan zaio Albizuk berreskuratu baloiari lurretik falta egin dio. Oso argi Andoni Taskonek. Ea falta jartuketa hau baloia area barrura sartzeko baliatzen ote duen Iker Bilbaoren taldeak. Alaxe ematen du, alare Joseba Etxeberriaren taldeak lerroa areatik metro pare batera bidali du, baloia zerura buruz jaso kukitu du, aldaratze luzea Garairentzat. Baloia berreskuratu egin du oso askar Leioak, atzetik hasiko du jokaldia Aritz de Miguelek. Luze jokatu du atezainak, baloiaren bila Pradera, da Mikel Praderak buruz ukitu du baloi hori. Imanol García Dalbenizek, alare baloia berreskuratu egin du Gotik, atzetik etorri eta baloia berreskuratu egin du Pradosek. Nico Serrano erasoan, baloia barrutik Williamsentzat, jaurtik eta eskerrez Nico Williamsek, geldik eta Aritz de Miguelek oso gutxirekin, baina erasoko jokaldi ona landu dute. Nico biek sakonean pasea Serranok Williamsentzat. Hortxe duzu errepikapena, Bizkarra oso ongi hartu dio Mikel Juaristiri, adi zegoen Aritz de Miguel baloi hori kornerrera bidaltzeko. Williamsek berak jarriko du baloia jokoan, estrategia jokaldia, baloia luze bigarren zutoinera, bertan bakarri dago Diarra, buruz ukitu baloia Diarrak, baloiaren bila atezaina ez du asmatu aldaratzea luze orain Pradosentzat, ala moduz atera dute baloia Leioakoek, arazoak izan dituzte estrategia jokaldi hori defendatzeko orduan, ala ere sortea aldi izan du orain honetan Iker Bilbaoren taldeak. Estrategia jokaldian ongi moldatu dira zurigorriak, ala ere ez dute sortea aldeko izan. Honezek ez du batere argi ikusten atzera jokatu du Luengorekin, honek Jasorekin jokatu du, Ahoizkoak gidatuko du erasoa. García de Albeniz presioan Goti, atzera jokatu du Antxon Jasorekin. Oraingoan ez dute presioan altu joan nahi Leioakoek, barrutik pase saiakera Núñezek ez du asmatu, bertan ongi oso adizegoen Gorka Garai. Alare baloia berreskuratu egin du Joseba Etxeberriaren taldeak, Taskonek atzera jokatu du Pradosekin. Pradosek jokaren ekimena eskeraldera aldatu nahi zuen, ez da ongi ulertu Imanol García Dalbenizekin. Beñat Pradosen pasea zuzenean kanpora joan baita. Inolako presarik gabe Agirrezabala baloia jokoan jartzeko. Luze jokatu duet eskuinegaleko atzelariak, Durrebasok ukitu baloi hori buruz. Ez dute elkar ulertu Diarrak eta García Dalbenizek. Alare baloia mantxo heldu zaio Ander Riruri. Baloi janetzak oso gutxi irauten dio Joseba Etxeberriak gidatzen duen taldeari. Ez dira batere ongi sartu partidan, ez daude batere eroso, lehen esan dugu etxetik kanpora
kosta egiten zaiela partidak aurrera ateratzea. Zurigorriei gaurkoan ere arazoekin Sarriena. Hortxe iruditan Beñat Prados, Mikel Praderak egin dio falta atzetik etorrita. Dagoeneko baloia jokoan da Sarrienatik. Williams erasoan, atzean utzi du jokalari bat erdiraketa. Nico Williamsek oso adi orain. Agirrezabala baloia urruntzeko ahaleginan. Ongi babestu du Praderak baloi hori, baita Lander Jurrebasok ere erasoa gidatzen orain. Gorka Garai, eskuinetik erasoan Agirrezabala, defentsa beretan Nico Serrano, erdiraketa Gorka Garaik. Buruz ukitu du baloia Jaime Diosek, ez da bertara heldu Lander Jurrebaso, baloia mantxo du zaio Ander Iruri. Esan dugu parteak isteko orduan arazoak dauzkala Bilbao Athleticek, utxean ari direnean ere erasora jotzeko joera nabaria daukate, ez dute partidak gelditzerako orduan bat ere asmatzen, tikitakan ibiltzea gustatzen zaie, erasoko taldea da, oso talde erasokorra. Hortxe duzue beste alegin bat, eta sekulako gelditua egin oraingoan Aritz de Miguelek oso gutxirekin area barruan sartu da. Nico Serrano eskerka da, oso gogorra egin du. Eskerregaleko jokalariak Aritz de Miguelen erantzuna ona izan da. Esan du gutxi behar duela Bilbao Athleticek. Erasoko jokaldiak antolatzeko hortxe beste adibide bat. Oso gutxirekin area barruan sartu da. Nico Serrano eskerka da, gogorra izan da. Erantzuna ezin hobea. Orain honetan falta adierazi diotenean Albizuri Diarrari eginiko falta erasoan da. Bilbao Athletic, Nico Williams Diarrarekin jokatu du, atzean utzi du aurkari bat Diarrak, jaurtik eta egin du Euskarriak. Zuzenean Leioako Serutik galdu da jaurtik eta hori. Hortxe duzue lehengo aukeraren errepikapena. Serranoren jaurtik eta bortitza, erantzun ona eman dio aukera horri Aritz de Miguelek. Atezainak berak jarriko du baloia jokoan inolako presarik gabe, ordu erdia pasata dugunean. Sarrienatik momentura arte utxean gara. Taldekideak bildu ditu. Atezainak ez du arriskurik hartu nahi, baloia Leioako zerura. Pradera baloiaren bila, baina hartu dio Diarrari, bularrez kontrola ongi Lander Jurrebasok, eskuinetik Agirrezabala eta Gotiren laguntza dauka, sakonean pasea Gotirentzat, adi zegoen García de Albeniz. Alboko sakea izango du alde Iker Bilbauren taldeak. Dimakoak bigarren denboraldia dauka Sarrienan. Aurten gauzak ez zaizkie ala moduz hasi, berak nahi bezain ongi hasi, alare egorari buelta emateko denbora sobera dauka oraindik ere Leioako taldeak. Iragan astean, asteazkenean Federazio Kopa jokatzetik datoz Leioako jokariak. Bilbaok aipatu zuen behar bada nekea nabarituko zutela. Bere jokalariek momentura arte ez dute halakorik nabaritu, oso ongi sartu baitira partidan. Ere asteazkenean ez zuten bat ere sorterik izan, Larrozasen aurka bat eta ut galdu baitzuten Madrilen. Gaurkoan beste behin ere itxura oso polita erakusten ari da Leioa, hala ere ez dute asmatu gola egiteko orduan. Aukerak izan dituzte, ez dute asmatu baloia Ander Iruk defendatzen duen sare barrura sartzeko orduan. Luengo Gluse jokatu du eskuina galera, baloia Nico Williamsen bila, beraz aluzek urrundu du baloi hori, kontrola eginean Nico Williams, Artolak berreskuratu du baloi hori, Juan Artola eskuinetik Williamsekin jokatu du, aurrean bi jokalari dauzka. Ongi jokatu Artolarekin, area barruan sartu da Juan Artola, atzera pasea Diarrarentzat, eskerka da Diarrak, oso erdiratua
irten zaio eskerrez egin duen ahalegina Diarrari, aukera argia izan du Euskarriak. Oso jokaldi ona hasi dute eskuinagaletik Artolak eta Williamsek eskerrez ahalegina Diarrak, aukera benetan argia izan da, erdira irten zaio ahalegin hori Euskarriari. Erasoan orain Leioa ez dago hemen lo geratzeko momenturik. Oso adi orain defentsa lanetan Álvaro Núñez, eraso jokaldi hori bertan bera usteko. Errepikapena ikusi eta partiara bueltatzen garenerako erasoko jokaldiak dauzkagu ikusgai. Baloia urrundu orain Bilbao Atletikek, baloia ala ere Leioak berreskatu du, luze jokatu du Berasaluzek, baloiaren bila Lander Jurrebaso, gorputza baliatu nahian Oier Luengo, alaxe egin du kapitainak, ateko sake izango du Bilbao Atletikek alde. Hortxe duzue Oier Luengo, Zornotzarra oso ongi babestu du baloia Lander Jurrebasoren aurrean. Taldekideak bildu ditu Ander Iruk, atezainak ez du arriskurik hartu nahi, lehen zatia bukatzeko 8 minutu eskas geratzen zaizkigunean. Luze jokatu du Iruk, baloiaren bila Artola gain hartu dio Berasaluzek arare alderatzea, Diarrarentzat izan da eskuinetik erasoan Williams erdiraketa, Williamsek Artola ez da heldu, alare baloia irten baino lehenago helduko da Juan Artola. Ongi defentsa lanetan Leioa, hor jokatu du García Dalbenizekin Beñat Pradosek, atzetik hasiko du jokaldia Etxeberriaren taldeak. Rutik pasea Pradosentzat, asko hartu du Núñezek, ongi irten zaio sakonean pasea Taskonentzat, ongi moldatu dira oraingoan Leioakoak. Defentsa lanetan, luze jokatu nahi zuen Jaime Diosek, baloia berreskuratu dute zuri-gorriek. Ez du asmatu orain honetan Álvaro Núñezek, eskerregalean alboko sake izango du etxeko taldeak. Morcillo, taldekidei laguneske atzelaria luze jokatu du Praderaren bila, baloiaren bila Diarra, buruz ukitu du Jaime Diosek, buruz baitare Luengok, zentzua jarri dio jokaldi horri Álvaro Núñezek, eskergaletik orain erasoan García Dalbeniz. Barutik pasea Diarrarentzat, atzetik etorrita baloia berreskuatu du Jaime Diosek, orain jokoa etena dago, falta adierazi diote Jaime Diosi eta txartela ikusi du eskerregaleko jokalariak. Leioako jokalari batek ikusten duen bigarrena, aurretiaz Juaristik ikusia baitzuen bat. Sarrera gogorra izan da, gogor joan da lurrera Jaime Dios, minartua Beñat Prados. Hala ere ez du inolako arazorik izango partidan jarraitzeko erdilariak. Luengok jarriko du baloia jokoan. Hala ere azkenan ematen du Pradosek berak aterako duela falta hori. Luengorekin jokatu du altzetik, landuko du jokaldia Joseba Etxeberriaren taldeak. Jaso Gluse. Juaristik urrundu du arriskoa, kontrola ongi orain Serrano, erasoan jarraituko du Joseba Etxeberriaren taldeak. Orain ekimena eskuinaldera aldatu du Serrano, kontrola bularrez Williamsek, Núñezekin jokatu erdirak eta Sondik Astarrak, zuzenean Aritz de Miguelen eskuetara. Luze jokatuko du Leioako atezainak. Baloia Urrebasoren buruaren bila ez du ongi neurtu orain honetan. Aurrelariak mantxo heldu zaio baloi hori Ander Iruri. Presioa atzera bidali du orain Leioak, gustorago ikusten du orain Joseba Etxeberriaren taldea. Artolak
gidatuko du baloi hori zelai erdian, Diarrarekin jokatu destu, asmatu Euskarria kontuzrain kontrasoan baitijoa, Leioako taldea, baloi eskuinaldera Gotirentzat, ari hartzean dago, Egaleko jokalaria erdiraketa, Pradosek kornerrera bidali du, Gotiren erdiraketa saiakera hori. Kale egin du zelai erdian, Diarrak oso askar irten da, Leioako entraerasoan, azken pasean akatz egin du, Gotik hortxe duzue errepikapena. Kontrasoak gidatu du, Jaime Diosek Gotiren. Sarrera oso ongi ikusi du harri hartzetik. Erdirak eta saiakera egin du. Egaleko jokalariak kornerra izango du alde Leioak orain honetan. Lasaitasun ezti orain. Monterrubio jauna, Jurrebaso eta Garzia Dalbedi nor baino nor aria txikian ari baitira. Baloia bigarren Zutoinera, buruz urrundu du arriskua Antxon jaso, kaldaratze luzea Agirre Zabalarentzat, eskerrez erdiraketa atzelariak, Ausart, Ander Hiru, ez dauka denborarik galtzeke atezainak, baloia Leioako segura, zuzenean, Leioako defentza, bildu du, sake hori, Antxon jaso, baloia, babesteko nahian aurrean, Jurrebaso dauka, azkenean oso ongi defentsa lan eta presio lan horretan Lander Jurrebaso alboko sakea behartu baitu. Hortxe, iruditan Goti geldikako jokaldiak ateratzen dituen jokalaria. Aria barrura baloia orain Agirre Zabalak, baloiaren bila Pradera Jurrebasok orain baloia loratu nahi zuen, baloia mantxo Ander Hiruen eskuetara. Almezekin jokatu du atezainak. Nico Williams aurrean Morfio dauka, barruantz egin du Nico Williamsek. Ongi irten da presio egoera horretatik. Williams falta egin diote Egaleko jokalari gazteari. Errestasun handiz irten da presio egoera horretatik. Nico Williams falta behartu egin du. Barrutik Andonitaskon, sakorean etzuen Nico Serranorekin. Baloia berreskatu du Leioak Agirre Zabala erasoan, aurrean Antxon jaso dauka, Taskon ere laguntzan. Erdirak eta saiakera, Agirre Zabalak alboko sakea egingo du. Atzelariak berak, hortxe duzu errepikapena. Erdirak eta saiakera, Antxon jasoren oinean jo du. Baloia bestein ere Bilbao Atletiken aria barrura sartzeko baliatuko du Leioak. Luze jokatu du Agirre Zabalak, ez du asmatu, Serrano korrondu du arriskua, bigarren aukera horretan berdina egin du Garzia Dalbenizek aldaratze luzea Guaristirentzat. Luze jokatu du atzelariak, Garzia Dalbenizek urrundu arriskua, baloiak orain ez du jaberik, ongi baliatu du bere gorputza Jurrebaso, beste alboko sake bat behartu du Leioako kapitainak. Minutu eskaz geratzen zaigunean atxeden aldira heltzeko momentun arte utxean gara sarrienatik. Morfillok jarriko du baloia jokoan oraingonetan. Gotirekin motzean jokatu du, erdirak eta saiakera Morfillok beste korner bat behartu du atzelariak, eta hau izan daiteke lehen zatiko azken aukera. Gotik jarriko du baloia jokoan, lehen esan dugu ongi moldatzen zirela Leioako jokalariak geldikako jokaldietan, ea orain honetan nola moldatzen diren. Gotiren jaurtik eta bigarren Zutoinera erremate saiakera sekulako gelditu egin du Ander Hiruk, ea baloia non dagoen, falta adierazi du Monterrubio jaunak, eta aukera garbia izan du atxeden aldira heltzeko. Oso segundu gutxi geratzen direnean Leioak hortxe duzue Juaristiren errematea ematen du azkenean Zutoinak geratu duela erremate saiakera hori.
Gerora, sekulako tirabira izan da area barruan. Bilbao Atletiken aldeko falta adierazi du Monterrubio jaunak. Sorte aldeko beste behin ere Joseba Etxeberriaren taldeak. Monterrubio jaunak txistua jo berri duenean, lehen zatia joan zaigu Sarrienatik momentura arte. Utxean gara jokalariak aldageletara doaz, guk ere atxeden hartuko dugu, minutu gutxi barru bueltan gara jaun Andreok.
Bueltan gara dagoeneko jaun Andreok bigarren satia hasteko segundo gutxi falta direnean dagoeneko 22 protagonistak berdegunean prestaturik dauzkagu oso lehen zati ikusgarria. Ikusi dugu gol aukera nabariak talde biek ala biek, hala ere momentu arte utxean gara sarrienan. Bigarren zati honi hasiera emango dio Leioak oraingoan eta ematen du bi entrenatzaileek ez dutela inolako aldaketarik egin. Beraz, partida hasi duten 22 jokalari berberek emango diote hasiera bigarren zati honi. Baloia luze eskeralderantz, Nico Williamsek moztu du bularrez baloi horri. Alare falta adierazi diote Álvaro Núñezi. Jaime Diosi eginiko falta adierazi diote gizon horri Sondik Aztarrari. Gaurkoan erasoan oso gutxi ikusi dugu momentura arte Álvaro Núñez. Horrek esan nahi du partida oso estu doala. Baloia area barruan sartzeko baliatuko du oraingo falta hau. Leioak beste bainare Morfioren erdiraketa gurpila eman dio oso ausart. Ander Hiru presarekin orain. Atezaina Pradosekin jokatu du baloia eskerregalean. García Dalbenizentzat luze jokatu du. Atzelariak abantaia guztia Agirrezabalak dauka, luze jokatu du. Atzelariak baloia urruntzen, buruz ukitu du baloi hori Gotik. Alare Marrasainak banderatxoa igoa zuen jokoz kanpoko posiziotik zetorren Leioako aurrelaria. Atzetik landuko du jokalde orain Joseba Etxeberriaren taldeak, barrutik pasea nahi zuen Núñezek. Zelai erdian baloi hori moztu egin du Leioak, aldaratze luzea Albizurentzat, buruz ukitu du Garaik. Kontrola ongi Jaime Diosek Garaiekin berarekin jokatu du oso ongi orain. Sakonean Morfirentzat, atzera pasea Morfio, kontrola ongi. Eta jaurtik eta Albizuk bueltardia oso ongi egin du. Albizuk hala ere adi zegoen Ander Hiru. Minutu eskas pasasaigunean. Bigarren zati honetan oso ongi sartua partidan. Leioak kontuz orain erasoan ari baita Bilbao Athletic, aria barruan sartua zegoen Nico Williams atzera pasea egin du Williamsek. Aukera hori kornerrera bidali du. Leioako defentsak hortxe duzue. Errepikapena oso adi Agirrezabala. Batetik bestera. Segundo gutxiren barruan areatik areara ari gara partida guztian zehar. Hemen ez dago lo hartzeko betarik. Erdirak eta bigarren zutoinera Bilbao Athleticek Artolaren erremate saiakera oso desbideratua joan zaio burukada horri Juan Artolari. Ongi sartu dira partidan talde biak bigarren zatian. Erlasatzen denak, gol aukera izango du aurka Andoni Taskon ari hartzerako bidean falta argia egin dio Berasaluzek eta txartel gorria erakutsi dio Monterrubio jaunak. Hortxe duzue ez du bat ere dudarik egin epaileak, eta hau sekulako golpea da Iker Bilbaoren taldearentzat. Bigarren zati guztia aurretik oraindik ere 58 minutu baino ez dira jokatu eta epaileak kanpora bidali du Berasaluze. Hortxe duzue jokaldia. Lo hartu egin dute Leioako atzelariek. Andoni Taskonek berreskuratu du baloi hori, atzetik bere burua lurrera bota du Berasaluzek. Falta egia da argia dela eta epaileak ez du inolako dudarik egin. Txartel horia erakutsi dio atzelariari. 10 jokalirekin geratuko da Leioa eta oraindik bigarren zati guztia jokatzeke dago sarrienan. Iker Bilbaoren planteamentua bertan bera geratu beharko da. Partida guztiz aldatu da jaun Andreok. Falta oso arriskutsua da.
baina garrantzitsuena da Leioak 10 jokalarirekin jarraitu beharko duela partida honetan. Goti Monterrubio jaunarekin hizketan txarteloria erakutziko dio epaileak hegaleko jokalariari. Aurretik ere beste bi taldekidek ikusia zeukaten. Orain partida erabat aldatz gora jarri zaie Leioako jokalariei. Gogotik egin beharko dute lan puntuak ateratzeko. Esan dugu puntu beharra duela Iker Bilbaoren taldea. Momentu arte ez dute punturik, 10. posizioan daude ligan. Behar dituzte 3 puntuak. Momentuz orain partida asko gogortu zaie, asko zaildu zaie izkio gauzak Iker Bilbaoren taldeari. Ja hortiketara García de Albeniz zuzenean egin du alegina, esian jo du García de Albenizen aleginak aldaratzeak. Hala ere zurigorria izaten jarraituko du luzean derriruk baloia Leioako zerura. Ongi orain defentsalanetan Morcillo, baloia babestu nahian Álvaro Núñez. Ean oren aldeko alboko sakea adierazten duen epaia honak. Bilbao Athletic jarriko du baloia jokoan, hala ere ematen du aldaketa bat izango dugula. Ikusterik daukagun hortxe duzue zelairatuko den jokalaria Arturo Segado. Hala ere ez dugu ikusi berdegunea nor utzi duen, jakin bezain laster izango dizuegu. Núñezek jarriko du baloia jokoan, atzera jokatu du Luengorekin. Orain partida erabat aldatu da. Ematen du Leioak atxean itxarongo duela eta kontrasoaren zain egongo dela Iker Bilbaoren taldea. Luze baloia Williamsentzat, aurrean Morcillo dauka, ongi egin dio iskin Williamsek. Zer egiten duen Niko, kari hartzean da erdirak eta saiakera. Niko Williamsek kornerra izango du alde Joseba Etxeberriaren taldeak. García de Albenizek jarriko du baloia jokoan. Gogoratu 48. minutuan epaile honak, Monterrubio jaunak Berasaluze kaleratu duela. Erdiraketa García de Albenizek arriskua ongi urrundu du Aritz de Miguelek oso ausart. Alboko sakea izango du orain talde zurigorriak. Eta ematen du berdegunea utzi duen jokalaria Jaime Dios dela. Bere tokian Arturo Segado zelairatu da. Dagoeneko baloia betza guztiz zurigorria da. Atzean itxaroten Leioako jokalariak. Albizu arituko da orain atzelari lanetan Mikel Juaristirekin batera. Segado arituko da zelai erdian. Urrebasok eskerrera egin du eta aurrelari lanetan Mikel Pradera geratuko da bakarrik. Luze jokatuko du de Miguelek. Baloia Leioako zerura, Pradera kukitu du buruz, aldaratzea Diarrarentzat izango da. Atzera jokatu du García de Albenizekin. Luze García Albenizek buruz kukitu du baloia Garaik. Hala ere dagoeneko baloia zurigorria da. Álvaro Núñez erasoan eskuinaldetik. Williamsekin jokatu du, beste behin ere Álvaro Núñez. Zondik ostarrak pasea barrura Pradosentzat. Segiten duen Beñat Pradosek. Pasea ezkerrerantz García de Albenizen bila, erdiraketa García de Albenizek zuzenean kanpora joan da Imanol García de Albenizen erdiraketa hori. Eta orain Leioak ez dauka inolako presarik. Urdulariari segundotxoak marruskatzen Aritz de Miguel.
Atletike kutsita ari da Leioan aurtengo denboraldean. Atezaina pixkanaka segundoak irabazten atezaina. Luze jokatu du De Miguelek. Baloia Praderren bila. Ez da baloi horretara iritsi aurrelarian Núñezek. Luze jokatu du aldaratzen luzea Diarrarentzat. Baloia eskuine galera. Nico Williamsen bila. Núñezen laguntza doka Williamsek berarekin jokatu du area barruan. Álvaro Núñez. Erdiraketa oker orain. Sondik aztarrak. Oso behartua iritsi da pase horretara iruditan duzuen gizona. Hortxe errepikapena sakonean eman dio Williamsek, behartua iritsi da Núñez, defentsanetan ere ongi egonda Morcillo. Erdiraketa hori kanpora joan zaio eskuinegaleko atzelariari. Lehen zatien esan dugu gutxi ikusi dugula erasoan. Álvaro Núñez oso jokalari erasokorra da. Bigarren zati honetan ematen du gehiagotan ikusiko dugula Leioaren zelai barruan. Baloia berreskuratu du Segado, atzetik etorrita Albizuk luze jokatu du, baloia jeitsi egin du Jurrebasok, luze orain Atletikeko defentsak, alboko sake izango du alde orain Leioak. Inolako presarik gabe Iker Bilbaoren taldea. Berdinketa ona da eurentzat, puntuak behar dituzte, nahiago izango lukete 3 puntuak eskuratzea. Alare gauzak jarri diren moduan ikusita puntu bakarrere ona litzateke Leioarentzat. Lehen zati oso ona jokatu dute, golaukera argiak izan dituzte. Atletikek sortea oso aldeko izan du lehen zati horretan. Bigarrenean gauzak erabat okertu zaizkie Leioako jokalariei. Iruetan Nico Williams falta egin dio Morcillo hegaleko jokalariari. Baloia nahi du bigarren zati honetan Nico Williamsek, lehen zatian ere ikusi egin dugu gutxi sartu da jokoan Nico Williams, alare sartu denean ongi egin du. Jokoa eten egin du, ez dute asmatu orain baloia urruntzeko momentuan Leioako jokalariek. Jokoz kanpoko posiziotik zetorren ala ere Andoni Taskon. Horixe adirazi du Monterrubio jaunak. Juaristik jarriko du baloia jokoan. Taldekide guztiak bildu ditu atzelariak, luze jokatuko du Mikel Juaristik. Alase egin du Praderaren bila. Ez du ongi neurtu atzelariak, luze jokatu du Antxon Jasok, bularrez kontrola ongi Andoni Taskonek, kontrarasoan Bilbao Atletik. Asea eskuinaldera motz geratu zaio Andoni Taskoni, alare oso askar berreskuatu du baloia Bilbao Atletik. Luengoren pasea ustela izan da, kornerra eman die Leioako jokalariei. Oier Luengo oraingonetan eskerrez egin duen pasea oso txarra izan da. Ez da bertara iritsi Anderriru, saiatu egin datezaina, alare kornera izango dute alde Iker Bilbaoren mutilek. Honako abaguneak aprobetxatu nahiko ditu Leioako taldeak, estrategia jokaldiak, faltak eta kornerrak. Eta hortxe duzue Goti lasai asko kornerrerako bidean. Atentzioa deitu dio epaile jaunak, alare Gotik ez dauka inolako presarik. Baloiari gurpila emango dio atzelariak, hortxe dituzue taldeetako jokalariak ikamikan oso sartu ezte behin ere Ander 3. Kontrasoa nahi du orain Bilbao Atletikek, Núñezek idatuko du, pasea eskerrera García Dalbenizentzat, eskerrean Serrano dauka, berarentzat dijoa pase hori. Aurrean Segado dauka, Serranok sakonean nahizuen García Dalbenizekin, Segadok bertan bera utzi du eraso saiakera hori, alboko sake izango du Bilbao Atletikek alde. Barrutik jokatu du Serranorekin, García Dalbenizek, pasea atzerantz, zuzenean 3 oinetara, Luengok gidatuko du beste eraso saiakera bat.
Álvaro Núñez sakonean pasea Serranorentzat. Williamsentzat parkatu. Ongi Morcillo. Orain defentsa lanetan Lurrebasorekin. Jokatu du. Etenda dugu Sarrienan. Ez dakigu epaiak zer adierazten duen. Alare baloia etxeko taldearen aldekoa izango da. Horixe adierazten du epaiak atzetik etorrita Williamsek eginiko falta. Alare abantaia nahi zuen etxeko taldeak Lurrebasok jarraitzen baitzuen baloiarekin. Jokatuko du Aritz de Miguelek. Baloia zerura, Praderak ukitu nahi zuen buruz, gain hartu dio Diarrak, beste albuko sake bat izango du etxeko taldeak. Bizi hasi da oso bigarren zati hori. Alare Berasaluzeren kaleratzearen ondorioz erritmoa moteldu eginda. Logikoa da Leioari ez bazaio interesatzen joan etorriko partida bat. Orain atzean sendo egon nahi dute eta aldenean kontrasoan Zital irten. Ongi orain Gorka Garai defentsa lanetan. Mundiakoak baloia kanpora bidali du. Dagoeneko baloiarekin Oier Luengo. Antxon Jaso Pradosekin jokatu du. Bigarren zatian baloia gehiago ukitzen Beñat Prados, bera da aurten Bilbao Atletiken gida. Eta aukera guztiak bere oinetatik hazten dira. Pase eskerrera García Dalmazentzat, barrutik Juan Artola. Zelagatu du Pradosekin berarekin. Ekimena eskuinaldera aldatu du Pradosek, kontrola ustel orain. Núñezek, baloia gainetik kendu du Morcillok, baloiaren bila Garai. Ongi orain Álvaro Núñez atzera jokatu du Antxon Jasorekin. Atzera Oier Luengorentzat baloia. Eskuinen galean Álvaro Núñez. Sakonean pasean nahi duen Williamsek, alare Diarrarekin jokatzea erabaki du Núñezek, jokaren ekimena eskerraldera aldatu du Diarrak. Baloia kanpora bidali du Leioako defentsak. Aldaketa izango dugu orain. Berdegunean Pradosek utzi du berdegunea. Bertara Bernaola bere tokira. Aurreko postuetan ere ematen du aldaketak egon direla, ea ikusterik daukagun nor zelaiatu den eta nork utzi duen berdegunea. Lehen aldaketa horixe izan da. Pradosek utzi du berdegunea, Bernaola bere tokian. Bigarrena ez dugu ikusterik izan. Kabo zelairatu da, ez dakigu nork utzi duen berdegunea. Pasea nahi zuen García Dalbenizek. Ematen du Serrano izan dela. Kanpora joan dena berdegunea utzi duena. Núñez, kontrola ustel orain Núñezek eskuine galean. Williams dago, alas izan da Serrano utzi du berdegunea, Kabo zelaratu da bere ordez. Erdiraketa Williamsek, arriskua aurren dute Leioakoek kontrasoan orain. Leioa jokaldian moteldu egin du Lurrebasok, oso ongi boetardian Lander Lurrebasok, Garai. Eskuin hegaletik Agirrezabala erasoan. Keinu egin du Agirrezabalak. Erdiraketa atzelariak Bernaolak urrundu du arriskua, aldaratze luzea Garairen oinetara, barrutik jokatu du Garaik. Goti tikitaka nahi zuen Agirrezabalarekin. Ongi babestu du baloiari García Dalbenizek. Dagoeneko baloia jokoan da Sarrienan. Luze jokatu dut Askonek, abantaia guztia Morciorentzat, presioan Nico Williams, de Miguelek luze jokatzea erabaki du. Bulars jetxi du baloiari Bernaolak. Goti ongi kontrolean Luengo Jasorekin jokatu du. Baloia babestu nahian Antxon Jaso, falta egin dio Mikel Praderak García Dalbenizi. Kaldia eten du epaile jaunak. Lasaitasun eske Mikel Praderari.
abisua eman dio aurrelariari. Azkena, hau, urrengokoan txartel horia ikusiko du Leioako aurrelariak. Erasoan eskuinetik Nico Williams. Pasea atzera Álvaro Núñez entzat. Honek jasorekin jokatu du, Bernaolak idatuko du erasoa. García Albeniz, Kaborekin jokatu du, barrutik Diarra zegoen, alare Luengorekin jokatzea erabaki du. Eskuinetik orain Núñez, baloia alde batetik estra mugitzen Joseba Etxeberriaren taldea, inolako presarik gabe, erdirak eta Williamsek ez dauka taldekerik bigarren zutoinan, eskerrean García Albenizi heldu zaio baloia, erdirak eta García Albenizek burukada. Juan Artolak kornerra eskatzen zuen aurrelariak. Ateko sakea adierazi du Monterrubio jaunak. Hortxe duzu errepikapena, erdirak eta García Albenizek errematea egin du. Juan Artolak guztiz desbideratu aian saio burukada Juan Artolari. Taldekideak bildu ditu Aritz De Miguelek, pixkanaka ordulariari segundutxoak marruskatzen. Atesaina, baloia luze Leioako zerura. Pradera, baloiaren bila Bernaolak buruz ukitu du, alare falta adierazi dio erdilariari Monterrubio jaunak. Hortxe duzue, falta besoaz baliatu da Bernaola. Oso gertu zegoen Monterrubio jauna. Morcillo jarriko du baloia jokoan. Askar jokatu du Gotirekin, sakonean nahi zuen Agrezabalak. Morcillorekin jokatu du Luxe orain. Atzelariak baloiaren bila Pradera. Albizuk ez du kontrolean asmatu. Buruz arrisko arrundu nahian Luengo, Jurre baso area barruan, ongi orain Oier Luengo. Bere burua lurrera bota du Jurre baso, gozo jokatu nahi izan du Luengo, baloia babesten orain kapitaina. Falta adierazi dio Monterrubio jaunak, Lander Jurre basori. Kapitanien arteko leia. Eta Bilbao Atletikek ez dauka denborarik galtzeke dagoeneko baloia jokoan. García Albeniz. Atzera jokatu Bernaolarekin. Oier Luengo. Eskuinean Núñez dago, bakarrik Leioako jokalari guztiak euren zelai barruan sartuak daude. Pasea atzeantz Bernaolarentzat, esker eskubi mugitzen ari dira baloia zuri-gorriak, momentura arte ez dute zirrikuturik aurkitzea lortu. Álvaro Núñez. Sakonean nahi zuen pasea Williamsek, barruantz egin du Williamsek, Núñezek parkatu. Lasaitasun osoz, Joseba Etxeberriaren taldea, jokoaren enkimena eskuinaldera aldatu nahi zuen Bernaolak. Pasea ustela izan da abantaila guztia zeukan Morcillok, ongi babestu du baloi hori, ateko sakea izango du Aritz De Miguelek. Hortxe duzue errepikapena, ikain baliatu du bere gorputza Morcillok. Miguelek jarriko du baloia jokoan. Presagabe atesaina, baloia luzte jokatuko du. Buruaz ukitu du Praderak baloi hori, Jurre baso ez da heldu, presioan Goti, baloia mantxo heldu zaio Ander Iruri eskuinetik. Erasoan berriz ere Bilbao Atletik, Diarra luze jokatu du Kaboren bila, ari zegoen Agirrezabala, luze jokatu du Albizuk orain. Eta guztian Núñez entzat, kontrola ongi egin du Sondik Astarrak. Diarrak atzean jaso aurkitu du, Naparrak gidatuko du erasoko jokaldia. Oso ongi ari da Leioa defentsa lanetan, jokalari guztiak oso gertu. Momentura arte Bilbao Atletiki kosta egiten zaio zirrikituak aurkitzea. Argitasuna falta dute Joseba Etxeberriaren mutilek, baloia alderik alde mugitzen ari dira. Hala ere aurrera egiteko arazoak dauzkate. Eskuinetik alegina Williamsek, erdirak eta luzea izan da, baloia
Imanolen oinetara heldu da, Bernaola barrutik jokatu Diarrarekin, presioan orain Segado, paseatzera Luengorentzat. Baloi, mugimendua ona izaten ari da, hala ere oso motel paseetan Joseba Etxeberriaren mutilak, baloia alderik alde bai, hala ere denbora asko dago baloia jokalari bakoitzaren oinetan. Kontuz orain, sekulako gelditu egin baitu Aritz de Miguelek. Erdiraketa eskuinetik Artolaren erremate saiakera, de Miguelen gelditua ikusgarria izan da. Hortxe duzue, Juan Artolari geratu zaion aurpegia, Nuñezen erdiraketa, Artolak punpalaster egindu jaurtik eta sekulako gelditu egindu Aritz de Miguelek. Orain, lasaitasun eske epai jauna, baina hortxe duzue, momentu arte partiako protagonista, Leioako atezaina. Eskerretik, kornerra jaurtiko du orain, Nico Williamsek. Baloia oso labur, arrisko arrundu du Jurrebasok, aldaratze luzea Bernaolarentzat. Baloia loratu egin du eskerre galera Bernaolak, buruz urrundu zuen Agrezabalak, erdiraketa eskerraldetik. Segado kurrundu du arriskoa aldaratzen luzea Nuñezentzat. Nuñez eta Segado nor baino nor atzerantz egin du Sondiko Estarrak. Abanta guztia Luengo jokab. Arrisko hartu zorain atzeraria. Azkenean Bernaolarekin jokatzea erabaki du. Sakonean nahi zuen orain García Dalbenizek, baloia loratu egin du Williamsen bila. Bernaolak arriskoa urrundu du Juaristik. Eta ea zer adirazi duen epai jaunak penaltia. Penaltia adirazi du Monterrubio jaunak. 71. minutuan jaun Andreok. Penaltia adirazi dio Mikel Juaristiri eta kontuz Juaristik txartel horia baitzeukan. Kalera joan daiteke Mikel Juaristi bederatzi jokalarirekin geratu daiteke Leioa. Esan dugu lehen, aldatz gora jarri zaizkiela gauzak. Iker Bilbaoren jokalariei partida guztiz kontra daukate orain. Ea ikusterik daukagun Mikel Juaristi kaleratua izan den ala ez, lehen zatian txarteloria ikusia zeukan, orain honetan penaltia berari adirazi diote, penaltia egin eskero txarteloria adirazi beharko lioke epaile jaunak, eta ia ikusterik daukagun zer gertatu den Mikel Juaristirekin. Irudetan ez dugu ikusten, Leioa bederatzi jokalarirekin geratuko da. Lasaitasun eske orain Monterrubio jauna, hortxe duzu errepikapena. Williamsek nahi zuen baloi hori bere burua lurrera bota du. Mikel Juaristik arriskua urruntzeko, Leioako jokalariek uste zuten falta alde adiraziko ziela, alare penalti adirazi du Monterrubio jaunak. Orain honetan Lander Jurrebasori beste txartelori bat erakutsi dio, eta sekulakoa da. Leioa partida bikaina jokatzen ari zen lehen zati honetan, eta bigarrena hasi bezain laster gauzak oso oker jarri zaizkio etxeko taldeari, eta orain 71. minutuan penalti bat kontra adirazi diote. Jurrebaso kutsiko du berdegunea, beste atzelari bat zelairatu beharko baitu Iker Bilbaok. Lehen esan dugu protagonista izaten ari zela Aritz de Miguel, oraingoan beste aukera argi bat izango du bere taldea partidan mantentzeko. Hortxe duzue zelairatu berria den jokalaria David Morante. Jaurtitzaile lanetan Bernaola, atepean Aritz de Miguel. Presioa atesainaren gainean, jaurtik eta Bernaolak, eta ez du parkatu erdilariak. 74.
minutuan aurreratu eginda Bilbao Athletic Bernaolaren gola tarteko 11 metroetatik estu parkatu erdilaria guztiz engainatu du Aritz de Miguel. 74. minutuan Leioak huts Bilbao Athleticek bat. Gauzak oso aldatz gora jarri zaizkio etxeko taldeari, hutseta bat galtzen ari dira eta are eta okerrago dena 9 jokalarirekin jokatu beharko dituzte geratzen diren 15 minutuak. Gauzak oso zail Iker Bilbaoren taldearentzat. Hala ere, Joseba Etxeberriaren mutiak ezingo dira erlaxatu eta gogotik egin beharko dutelan oraindik ere luze jokatu du Albixuk. Praderak bularz jaitsi du baloi hori. Erasoan orain Leioa arriskua urrundu du. Antxon Jasok. Eskerrean alboko sake izango du alde Leioak. Morcillo jarri du baloia jokoan. Praderaren bila, baloia babestu nahian Pradera, Luengo eta Pradera nor baino nor falta adierazi diote aurrelariari. Asalpen eske Mikel Pradera. Leioako jokalariak haserre daude, ez daute bat ere ados Monterrubio jaunak hartutako erabakiarekin. Hala ere epaiak oso argi izan du momentu oro penalti argia zela eta Mikel Juaristik bigarren txarteloria ikusi behar zuela. Nico Williams eskuinaldean antzean jokatu du Nuñezekin. Paseatzera Luengorentzat, orain inolako presarik ez daukana Bilbao Athletic da. Puntuak Leioak behar ditu. Ere gauzak oso jair zaizkio Iker Bilbaoren taldeari. Kontrola ongi orain Williamsek atzera jokatu du Nuñezekin, erdirak eta eskerrez Álvaro Nuñezek, agaratze luzea Gotirentzat, barrutik jokatu du Agirrezabalarekin, erasora dijoa atzelaria. Berroak puskatu nahian, Agirrezabala ongi gurutzatu zaio orain Oier Luengo, baloiarekin Kabo. Pasea Williamsentzat zijoan, ongi gurutzatu da Morcillo. Baloia berreskuratu du etxeko taldeak. Agirrezabala baloiarekin pasea. Atzerak, Morantek, luze jokatu du, Jasok urrundu du arriskua. Zontzua jarri nahian Juan Artola, eskerrera jokatu du Kaborekin. Barrutik Bernaola golegilea. Joaren ikimen eskuinaldera aldatu du Bernaolak Nuñezen bila. Saitasun osoz Joseba Etxeberriaren taldea, markagailua alde dute. Eta orain aurrera egin behar duen taldea Leioa da. Horrean Minartua Pradera. Jokoa etengo dute Bilbao Athleticeko jokalarieko hortxe duzue. Pradera minkeinu nabariekin txorkatilean min hartu du. Aurrelariak hortxe duzue talka egin dute. Antxon Jasok eta Mikel Praderak. Hala ere aurrelariak ematen du ez duela inolako arazorik izango partidan jarraitzeko. Aldaketak egongo direnean talde bietan Kortazar Zelai barrura, Imanol García Dalbeniz aulkira, Gotik utzi du berdegunea, Garai baita ere kanpora, Xabi Mayordomo eta Rally Cabral zera iratuko dira. Bien bitartean Bilbao Athleticki dagokionez Inigo Bake Zelaira irteteko prest. Ea nork utziko duen berdegunea. Andoni Taskon dijoa alboko marrarantz. Gogotik egindulan aurrelariak berari egin diote lehen kaleratzearen falta, Berasaluzek berari egin dio falta hori. Gola falta izan zaio Andoni Taskoni, hala ere Gogotik egindulan. Berdegunera irudietan duzuen Inigo Bake. 12 minutu izango ditu aurrelariak gaurko arratsonetan. Morcillo jarriko du baloia jokoan.
Oraintxe jarri du baloia jokoan, baloia bueltatu egin diote Bilbao Atletiki Leioako jokalariek. Álvaro Núñezek izango du alde, alboko sakea presioan goian orain Leioako jokalariak. Ea Núñezek norekin jokatzen duen, Diarrarekin jokatu du motzean. Tikitakan Diarra eta Núñez presioan Xabi Mayordomo. Ekoren ekimena eskeradera aldatu du Diarrak. Hortazar erasoan. Rally Cabral zegoen presioan, atzera jokatu Bernaolarekin. Kabok atzean utzi nahi zuen, Agirre Zabala ongi moldatu da atzelaria. Alboko sake izango du alde Joseba Etxeberriaren taldeak. Barrutik jokatu du Hortazarrek, Núñez baloiarekin eskuine galean, Williams dago. Horren Murciadoka Williamsek, atzera jokatu du Núñezekin, Bake, tikitakan Kaborekin, Bake aria txikian, jaurtik eta Inigo Bakek parkatu egin du aurrelariak. Hortxe duzue, Inigo Bake lurrean minartua, hortxe jokaldiaren errepikapena Kabok ongi eman dio pasea barrutik, berandu iritsi da Aritz de Miguel, ez du asmatu Inigo Bakek. Ondorain Pradera buruz gaiendu da, baloia babestuz Oierluengo kapitaina, Ander Iruri heldu zaio baloi hori, eskerretik Hortazarrek idatuko du erasoa, pasea aurrerantz, saria barruan Inigo Bake pasea atzean utzi nahi zuen, hala ere Kabo jokoz kanpoko posizioan zegoela adierazi du Marrasainak. Aritz de Miguelek jarriko du baloia jokoan, taldekide guztiak bildu ditu, presa daukate orain Leioako jokalariek, markagaian atzetik dira, gola nahi dute. Zurrundu du arriskoa Bernaolak, zela erdian Murciok Agirre Zabalarekin jokatu du, atzean utzi nahi zuen Hortazar. Alboko sake izango du alde, Gizon horren taldeak, Iker Bilbaoren taldeak. Intentsitate eske Dimako entrenatzailea, gauzak oso okerri arrezazkio bere taldeari, hala ere oraindik ere denbora geratzen zaio partida iraultzeko. Area barruan Rally Cabral, areatik irten eginda, atzera pasea, ez dute asmatu orain erdiraketan, kontrasoan irten daiteke Bilbao Atletik, Juan Artola, pasea kanpokaldearekin Núñezentzat, bertatik dijoa Sondik Astarra. Erdiraketa bigarren zutoinera, boleaka da Juan Artolak, kanpora joan zaio boleaka da horri aurrelariari, bakarrik zegoen bigarren zutoinan, berak gidatu du kontrasoa, berak jarri dio bukaera, hala ere bere boleaka da, ez da honena izan. Hortxe duzu errepikapena, Núñez eskuinaldetik erdiraketa bigarren zutoinan bakarrik zegoen Juan Artola, boleaka da egin du, bere saiakera langa gainetik galdu egin da. Erditik oso gertu alboko sakean Agirre Zabala, kontrolean Mikel Pradera, estio faltatik adierazi Monterrubio jaunak, eskuinetik erasoan beste bain ere, etxeko taldea, kanpoko taldea parkatu, jaurtik eta orain Williamsek, erantzun bikaina eman dio beste bain ere, Aritz de Miguelek. Partida oso ona egiten ari da, atesaina hortxe duzue Williamsen jaurtik eta Aritz de Miguelen erantzuna bikaina izan da. Beste behin Atletik baloiarekin ongi ari dira baloia mantentzen, gola egin dutenetik gauzak oso alde dauzkate. Leioa bederatzi jokalarirekin ari da, Atletik oso ongi baliatzen ari da hori, baloia alderik alde, eta aldutenean erasoan hortxe duzue beste golaukera bat, beste ere Nico Williamsek, ez du sorte alde,
Hegaleko jokalari gazteak baloi luzea, ongi hartua zion Bizkarra Mordiori, alare ongi bueltatu da defentsalonetara Ezker Hegaleko jokalaria. Azkenean baloia gehiegi loratu du Nico Williamsek. Oraindik 5 minutu geratzen zaizkigu 80. minutura heltzeko. Lan ugari egin beharko dute talde biek ala biek. Zabalari kontrola luze joan zaio. Albizu kurrundu nahi zuen baloi hori buruz Rally Cabralek etzion baloiari irtetzen utzi nahi. Beheran biritsi da Eskuin Hegaleko jokalaria. Kortazarrek jarriko du baloia jokoan. Ezker Hegal horretatik barrutik jokatu du Diarrarekin. Presioan Segado. Lakatzera jokatu du Luengorekin. Eskuin Hegaletik Álvaro Núñez. Eskuinean Nico Williams. Oso Eskuin Hegal erasokorra dauka Joseba Etxeberriak. Azken minutuetan aukera guztiak eskuinetik etortzen ari dira. Presioan ahul, luze jokatu du Núñezek, Bakeren bila, Bake area barruan sartu da, jaurtik eta Inigo Bakek beste behin ere ez du asmatu. Aurrelaria guztia alde zeukan Inigo Bakek bakarrik zegoen area barruan. Ez dio bat ere ongi eman baloiari, bere jaurtik eta erabat desbideratua joan da. Aukera nabarmena beste behin ere Bilbao Athleticek Juen Urain zelairatuko denean. Minutu gutxi izango ditu gaurkoan Juen Urainek. Ea noren tokian zelairatzen den ematen du Nico Williams izango dela berdegunea utziko duen jokalaria. Partida serioa jokatu du Nico Williamsek. Gola falta izan zaio Hegaleko jokalari gazteari. Bere tokian Juen Urain zelairatu da. Kortazarrek jarriko du baloia jokoan. Luengorekin jokatu du Kortazarrek. Eskuinetik erasoan Álvaro Núñez. Artola orain Nico Williamsen tokian. Bernolarekin jokatzea erabaki du Juan Artolak. Antxon jaso eskerretik Kortazar. Pasea sakonean Juen Urainentzat. Bere alegina luzegia izan da, teko sakea izango du Aritz de Miguelek. Atzean jokatu du Albizurekin, presioan Juen Urain. Murtzioaren laguntza dauka Albizu, katzetik etorrita baloia kendu dio Juen Urainek. Alare alboko sakea izango du Leioak oraindik ere. Arrotik jokatu du Segadorekin, Morziok luze orain. Baloia Praderaren bila. Ondio estu du baloia Praderak, Núñez eta Pradera nor baino nor. Sondik aztarra baloia kendu dio aurrelariari, kontrarasoan beste behin. Bilbao Athletic sakonean pasea orain. Kabo area barruan, ala ere Marrasainak banderatxoa igoa zeukan. Jokoz kanpoko posizioan zegoen Jon Kabo. Iraganaztean golegike izan zen Alavesen aurka, gaurkoan ere bere gola nahi du Jon Kabok. Oraingo honetan jokoz kanpoko posizioan hasi du gol alegin hori. Luze jokatu du Aritz de Miguelek. Albiaren bila Bernaola, buru zukitu baloia Diarrak, baloia bestu nahian Inigo Bake, atzetik etorrita Albizuk falta egin dio. Anase aderazi du Monterrubio jaunak. Albizuk eginiko falta hortxe duzue. Orain atzelari lanetan ari den Albizu, berez euskarria da. Alare partidaren gauzak tarteko azken minutuak atzelari lanetan ibiltzera behartu dute. Xabi Mayordomori txarteloria erakutsi dio Monterrubio jaunak. Dagoeneko kontua galdua daukat, zenbat txartelori
ikusi dituen Leioak partida honetan. 2 txartel gorri eta ez dakit zenbat txartel hori ikusi dituzten Iker Bilbaoren mutilek. Partida ez da gogorra izan da, hala ere ez da bortitza izan. Hala ere txartel hori ugari ikusi dituzte Leioako jokalariek, Bilbao Atletikek. Bere aldetik ez du txartel hori bakarra ere ikusi. Adi de Miguel ez du baloia urruntzeko orduan asmatu. Oier Lurengok alboko sake izango du alde. Leioak orain 80. minutura heltzeko 2 segundo eskaz geratzen saizkigunean. Zenbateko luzapena daukagun sarrienan. Rally Cabralentzat, eskuinetik erasoan Rally Cabral, atzean utzi nahi zuen Antxon Jaso. Azkenean nahasi eginda Rally Cabral. Alboko sake izango du alde Bilbao Atletikek. Hortazarrek jarriko du baloia jokoan. Luze jokatuko du, alaxe egin du Kaboren bila. Baloia berreskuratu nahi du Xabi Mayordomok. Presioan ongi aurrelaria, kornerra izango du alde Leioak. Kontuz jokaldi hauek baliatu nahiko baititu Iker Bilbaoren taldeak. Aritz de Miguel ere erasora ez daukate ezer galtzerik. Leioako jokalariek gola behar dute. Segado jaurtiketara. Leioako ia jokalari guztiak errematerako esperoan. Baloia bigarren zutoinera, zuzenean Ander Iruren eskuetara. Oso ziur ikusi dugu Ander Iru goitikako baloietan partida guztian zehar. Hortxe gainera Agirre Zabalak hartolari eginiko falta adierazia zuen Monterrubio jaunak. Inolako presarik gabe orain Ander Iru. Bilbao Atletikek partida eramango duela ematen du. Falta adierazia orain Jon Kabori. Eta hortxe txarteloria eskerregaleko jokalariarentzat. Atletik egin dio falta Jon Kabok Agirre Zabalari. Zabaierdik baloia area barruan sartuko du Aritz de Miguelek. Berdinketako gola nahi du Leioak. Erdirak eta Aritz de Miguelek. Errematea Praderak area barruan Segado jaurtik eta arrisku aurrendu du ala moduz orain Diarrak. Nahasia dago jokaldi area barruan, ala moduz urrundu dute arriskua Joseba Etxeberriaren mutilek. Agirre Zabala erasoan, Rally Cabral baloiari pasatzen dut dio ongi eskuinegaletik. Erdirak eta gola egin du Jaun Andreok, gola egin du 93. minutuan Xabi Mayordomok. Berdinketa lortu du Leioak partidako luzapenean. Eskuinetik erdiraketa egin du Rally Cabralek, ez dute asmatu ez Oier Lurengok ez Antxon Jasok. Arriskua urruntzeko orduan bigarren zutoinean bakarrik zegoen Xabi Mayordomo. Gauzak aldatzkora jarri zaizkio Leioari. Hala ere Atletikek ez du asmatu partida ixteko orduan. 93. minutuan sarrienatik Leioak bat, Bilbao Atletikek bat. 9 jokalarirekin partida berdintzea lortu du Iker Bilbaoren taldeak. Lehen esan dugu puntuak behar zituela, guztiarekin joan dira eta helburua lortu dute 93. minutuan. Kontu salare partida oraindik ez baita bukatu. Erasoan orain Bilbao Atletik, Núñez.
atzera jokatu du Luengorekin. Pase Antxon Jasorentzat, jaurtik eta urrutetik Antxon Jaso, txistua jo du Monterrubio jaunak. Partida bukatu eginda, partida soroa ikusi dugu Sarrienan. Hasiera batean Leioa bederatzi jokalarirekin gelditu da, Bernaolak egin du bat eta utzekoa penalti puntutik. Gerora lusapenean Xabi Maiordomok egin du banakoa. Dagoeneko guk ez daukagu gehiagorako denborarik, Jaun Andreok mila esker zuen arretagatik. Asteburu ona pasa.